Astirion guzieri. Beraz, zer etorkizun baserri munduan, baserri mundua hitza aipatzen dela, baserria aipatzen da. Eta beraz, baserriaren inguruko gaietaz eginen dut gehien bat ene hitzaldia. Baserri mundurik ez baita, baserririk ez den munduan. Beraz, anitzek pentsatu dute eta oino pentsatzen dute baserri munduak bere dinamika propioa aukaiten alduela, bere bizia aukaiten alduela eta sortzen aldirela hola deusezetarik iniziatibak bizitzeko, baina baserri eta laborantza galdua duten baserri mundutan, baserri munduak hiltzen ari dira, ez baldin badira hilak. Bon, beraz, baserria izanen da nire gai zentrala eta baserriaz mintzatzeko Baionan izaitea biziki plazer dut alde batetik eta biziki simbolikoa atzemaiten dut. Zenta baserriaz mintzatzeko ez da bakarrik, edo laborantzaz mintzatzeko ez da bakarrik baserria, ez da bakarrik kanpaina, ez da bakarrik gure gaiak eta gure lekuak. Ni laborarianiz, gure erten dutalaik hori egan nahi dut. Baina ere, hiria da lekua laborantzaz mintzatzeko. Zenta laborantza eta laborariek hiria gabe eta hiritarra gabe eta hirian bizi diren pertsonak, pertsonak kontsumitzaileak, baina ere gizarteko kide, horiek gabe guk laborari bezala ez dugu perspektiba handirik. Eta lehen gauza erran ezakena da laborantza dela bilgune bat, frantzesez errangin ezake rompoen bat, itzulgune bat, ezakit nola egiten den, eta hor laborantzan unkitzen dira, juntatzen dira laborariak biztan dena, lurra eta gizarteko beste partaideak. Eta laborantzak denak kudeatzen ditu. Eta hori ez da ikuspegi bat, laborantzak egiten du, ez dakit, hemen iparaldean ere egiten du eunarendako, aktiboen eunarendako 7-8, handezagun. Gutxi da, baina aniz da, konparatzen bali bada Frantziako eremuari. Frantzian laborantzako aktiboek egiten dute eunarendako 2-3. Baina Ameriketako eremuari konparatuz atzeratuak gira biziki, han eunarendako bat da edo 0,5. Orduan, hori egiten dut, baina batzuentzat hori printzipio bat da. Eta beraz minoritario gira laborariak gizartean, eta bizkitartean laborantzako gaiak gizartea okupatzen dute. Ez da gure influenzia, edo gure importantzia, edo gure gaien importantzia, ez da aktiboen mailan dugun pisuaren proporzioan. Laborantzaren inguruko gaiak dira gizarte osoko gaiak. Eta hobe hola izan dizten. Eta nahi dugu hola izan dizten. Eta sekatzen dugu hola izan dizten. Zenta guk, eta gero hortat etorrikonez, guk nahi dugun laborantza hori, gure helburu dugun laborantza iraunko hori, ez da gauzatzen al, ez balin bada laborari ez direnen konplizitatea eta kolaborazioa. Eta beraz, laborari ez diren pertsona guzien implikazioa eta interesa lehenik bilatu behar da. Eta batzutan, laborari ez diren pertsonen edo gizartearen orokorki edo gizarteko sektore batzuen ikuspegia laborantzari buruz batzutan kritikoa baldin bada, negatiboa baldin bada, hobe, erran nahi du interesa badela. Eta erran nahi du bere hitza eman nahi duela. Eta ez gira gu, beste batzu bezala hariko, ez dugu nahi kanpoko ekar dezaten beren ikuspegia, kanpokoek ekar dezaten beren kritika, guk badakigu dena nola egin, nola ongi egin, norendako eta guziak. Ez. Guk egin nahi duguna badakigu edo pentsatzen gira jakiteat zer nahi dugun,
baina nahi dugun horrek ez du zentzurik gizartearen baimenik ez bada. Orduan, horregatik Baionan laborantzaz mintzatzea beharrezkoa da. Beraz, zendako laborantza, eta gero gineniz, azken partean, pixka bat erronka nagusiak zer diren eta desafioak. Baina behar bada askorentzat banalitate batzu izanen diren gauza batzu egenen ditut. Zergatik laborantza gizarte gai bat da, eta nahi dugu gizarte gai bat izan dadin. Lehenik laborantza baita elikadura, janaria. Eta persona guziek, oraindik zeurik, bizitzekotz behar dute jan eta edan. Eta akte horren oinarria, akte horren iturburia laborantza da. Eta beraz, laborantzaz interesatzen ez diren personak ere, interesatzen baldin badira beren janariari, beren elikadurari, behar dute, pentsatu elikadurari nondik heldu den, nola egina den, eta zer den, hari hori. Lurretik eta azitaraino edo plateraino doan hari hori nola osatua den. Eta haririk baden ere lurrarekin, loturarik baden ere lurrarekin. Beraz, pertsona guziek jan behar baitute egunean 3 aldiz, gutxi gora bera. Pertsona horiek interesa behar dugu sortu laborantzari buruz. Eta araberako laborantza, araberako elikadura baita. Eta batzutan erraiten dugu ere, pertsona baten eguneko lehen akto politikoa da gozaltzen delarik. Zer egiten dut, nola hautatzen dut, zer? Horren ez da obsesio bat izan behar, hori. Baina behar da pentsatu, gauza guziek badutara zentzu bat. Bigarren elementua ekartzen duena laborantzari interesa orokorra da, izanikan ere egunaren dako lanpostuen 5, 6 edo 7, da importaik, guk dugu, gure ofizioaz, guk dugu okupatzen lujaren edo lujaldearen egunain dako 80. Eta beraz, lujaldea da ondare, guztien ondarea. Guziek ikusten dute, guziek erabiltzen dute, guziek zangopilatzen dute, zentsu honean ere, eta guziek unkitzen dute, guziek jastatzen dute, eta lujalde hori, paisaio hori, laborantzari lotua da ere. Nolako laborantza araberako lujaldea. Eta beraz, araberako lujalde antolaketa. Lujalde baten itxura, paisaie baten itxura, 2 elemento nagusiek egiten dute, bat da geografia. Horrek moldatzen du, guk ez dugu aldatuko mendia eta zelaia eta itsasbazterra edo hori, hola da. Baina geografia berdina duten lujaldeak badira desberdinak, itxura desberdina dutena, paisaie desberdina dutena, irekidura desberdina dutena, edertasun desberdina dutena, eta partikulazki nortasun desberdina dutena. Lujaldeak pertsona moral batzu bezala dira, beren nortasuna, beren kultura, eta hori lotua da zati batean, baina zati importante batean, laborantzari. Laborantzak lur hortan, lur horren gainean eta lur horrek ilan egiten baitu bere ekoizpena. Eta lurrarekilako harremanak sortzen baitu lurraren forma, lurraren irudia, lurraldearen nortasuna. Laborantza ere da, gizarte guzia onkitzen duen beste gai bat, da bioanistasuna, aipatzen delarik, bioanistasuna, egan ezake. Hori ere, laborantzari lotua da, zati on batean anistasuna aipatzen dukularik, bada anistasun guk erabakitzen duguna anistasuna, bioanistasuna, guk lantzen duguna, edo guk permetitzen duguna, baina ez duguna guk lantzen. Guk lantzen duguna egiten duguna, eta lantzen duguna erraiten dutararik, izaiten alda positiboa edo negatiboa, ez du, baina guk egiten ditugun kulturak, egiten ditugun hazkuntza moldek eta egiten dute bioanistasun eta paisaia mota bat. Guzietan, eremu guzian, abere mota berak baldin badira, monokultura egiten baldin bada, eta horrek sortzen du anistasun pobre bat.
edo pobretzen du gure aniztasuna. Nola erabiltzen ditugun, espazioa uzten duguia anistasun naturalari, anistasun naturala erraiten dutalarik da, adibidez, hesiak, ur ibaien bazterrak, oianak, zona naturalak, zona aberatsak ere izaiten aldirenak, edo mendi edo bortuak. Hori anistasun naturala da, baina anistasun natural hori emaiten alda oztopoa edo uzten altzako bere espazioa. Eta hori ere laborantzari lotua da. Dudarik ez da laborantzari lotua den gaia eta gaur egun gizarte gai bat dena da enpleguaren gaia. Eta hor, geroxago etorriko naiz eta ez badu denborari galdere lotuko dut erran nahia, pakaren gaiarekin hor gira. Bada laborantza mota bat, enplegua desagertzen duena. Bada laborantza mota bat, enplegua mantentzen duena eta sortzen duena. Gero xodagoa aipatuko dugu, baina urgunago joan gabe erten aldut, adibidez, Euskal Herriar orokorki, Euskal Herriko laborantza ere ez da uniformea, badira ezberdintasunak zonalde batetik bestera, baina orokorki Euskal Herriko ezagutzen dugun laborantza mota hontan, araberan lanpostu gehiago bada, 1000 hektara Euskal Herrian, gehiago lanpostu biziarazten dute ekoizpenean, produkzioan, ezinez eta 1000 hektara beste zonalde batean, eta behar bada departamentu hontan berian. Orduan hori enplegua. Bada beste gauza bat laborantzari lotua dena, laborantzak ez du bakarrik egiten janaria, paisaia, lurralde antolaketa, hori guztia beharrezkoa dira eta gure funtzioa hori da, baina laborantzak behar du ere, hori egiten duelarik behar du egin aberastasuna behar du sortu, behar du balio gehigarria sortu. Eta laborantzak sortzen balimadu balio gehigarria, baserri mundua aberasten da. Baserri munduak balio gehigarri hori bere ganatzen du. Eta hor ere lotua da laborantza moldeari. Baldin bada laborantza molde bat intensiboa eta industriala asko erosten duena kanpoan, asko saltzeko kanporat, zonalde hortako, lurralde hortako laborantza da lantegi edo sektore, bigarren sektore bat, transformazio sektore bat da. Ez da aberastasun sortzaile sektore bat. Transformatzaile bat da. Erosten du asko, eta kantitatea honditan erosten delarik erosten da kanpotik, lekuko komerzioa ez da lanean agarrazten, zenta hor masibuki erosten dira, eta saltzen dira kanporat. Hori laborantza industriala eta uniformizatuan gira hor. Lurraldeak eta baserri munduak, hori baita gaia, baserri munduak ikusten du pasatzen, ikusten ditu trenak pasatzen, ekoizpenak heldu, materia primeak heldu eta ekoizpenak abian dira, eta lekuan ez da aberastasunik gelditzen, ez da egiten, ez da balio gehigarririk egiten. Eta hori oso importanta da, zenta emaiten aldu ilusioa aktibitatea badela, baserri munduan ere berdin da, pentsatzen alda aktibitatea badela, baserri hortan, ze baserria, asko erosten du, asko saltzen du. Zer gehitzen du, zer balio gehigarri sortzen du. Eta hori guztia egiten delarik desmontatzen, ikusten da balio gehigarririk ez dela. Eta beraz, pasatu dira gauzak, lanean ari izan dira nunbaiteko agroindustriak eta kapitalak, baina lekuan, baserrian ez da aberastasunik sortu, eta beraz lurraldean ez da aberastasunik gelditu. Eta beraz, laborantza moldeak egiten du ere, ez bakarrik lurralde baten edo baserri mundu baten itxura eta irudia, baina ere horren balioa eta horren aberastasuna. Aberastasuna ez da bekatua, ez da hitz bekatua berarekin daukan hitza, dependitzen du nola egina den norentzat, eta baina aktibitate ekonomiko batek behar du sortu bere bizipide ekonomikoa. Hori ez da dudarik. Beraz, denbora ari baita, laborantza da ere,
eta pentsatzen dut hortako dela ere gaur antolatua gaurko saioa, laborantza da ere, eta behar da berezitasun bat da, debate gune bat, eta debatearen sortzeko hitza faltatzen zatu, eta debatearen sortzeko estakuru bat, edo arrazoi bat. Zenta laborantzak sortzen ditu debateak ez bakarrik laborantza munduan, baina gizarte guzian, laborantzak sortzen ditu debateak, beste edozein sektorek sortzen ez dituzten debateak. Laborantzako debateak gizarte debateak dira. Kasik eranezake zibilizazio debateak direla. Eta laborantzaren berezitasuna da, baldin badira laborantza hortan, aktore batzuk debate hori pausatu nahi dutenak. Ez dakit automatikoki debate hori pausatzen diren, behar bada ikusiz lehenago errandutana laborantzak zuzenki, konkretuki ongitzen ditu gizarteko partaide guzia janariaz, lujaldeaz eta bioanistasunaz eta paisaiaz, beraz guziak ongitzen ditu, horrek laguntzen du laborantza izatea debate gune bat eta debate okasione bat. Eta gure historian hasteko. Beraz, Euskal Herriko Laborantza Ganbararen izenean izemen, baina ere ELB-ko partaide eta ELB da Frantzia mailan Konfederazioan Peizan, Europa mailan Via Campesina, beraz mugimendu zabala da eta historia aldetik luzea. Eta gure historiaren edo gure mugimenduaren lehen gogo eta gaia izan da produktibismoaren aurrean beste bide bat bilatu. Hori izan da duela 30 edo 35 urte mai gainean ezarria den gaia. Ez da gaurko gaia, gaur egun produktibismoaren gaia pentsatzen alda, pixka bat sozializatua dela eta transversala dela. Baina gure nortasunaren lehen markoa hori izan da. Eta beraz debatea beti bada, eta beti guk nahi dugu alimentatu ere, baina uste dut hemen behintzat, hemen eta Frantziar estatuan eta berbada Europan ere, gure aipatzen dugularik laborantza modeloa, laborantza eredua, da izaten alda laborantza eredua edo modeloa tekniko-ekonomikoki, baina ere kulturalki eta sortzen dituen debateek ilan. Eta laborantzan bada debatea, zer behar da ekoiztu? Debatea bada. Eta nahi dugu izan da zer behar da ekoiztu? Nola behar da ekoiztu? Norendako behar da ekoiztu? Zertarako? Zer behar da ekoiztu erten dugularik debatea da, adibidez, gure helburu nagusia, lugaren helburu nagusia elikadura ekoiztea da, ala posible da, onargarri da eta garatu behar da, adibidez, agroerregailuen ekoiztea. Eta hori debatea bada, gaia bada. Eta politikoak inplikatua dira, aktore ekonomikoak inplikatua dira, aktore sozialak inplikatua dira, eta gizartea inplikatua da. Ez gira hor makina baten itzulik azteko, ez gira hor bakarrik traktorak edo lujak erabiltzeko, behar da ikusi hortarik zer ateratzen den eta noren nako. Hori laborantzan bada galdera hori. Nola ekoiztu, hori zer ekoizteko sistema, hori da. Ekoizteko sistema, geroxago behar baipatuko dut, demora pixkat gelditzen bada. Zertarako ekoiztu? Zertarako ekoiztu? Pentsatzen ote duguia, laborantzaren antolakuntza egiten dutenek, ekoizpenak antolatzen dituztenek, merkatuak antolatzen dituztenek, asmatua dutea, zertarako ekoiztu? Ekoiztu behar ote dugu lugaldearen behar orduak asetzeko, ekoiztu behar ote dugu esportatzeko, ekoiztu behar ote dugu espekulatzeko, zer da ekoizpenaren helburua. Hori galdezkatzen dugu, eta hori gure eginbidea da galdezkatzea. Eta horren galdera horien erantzunen arabera izanen baita ere garatuko dugun laborantzaren eredua. Beraz, debatea bada hor. Zer, eran ezake, zer modernitate mota nahi dugu? Hori ere galdera bat da. Modernitate edo berrikuntza guziak onak ote dira.
nahi dugun laborantzarentzat, laborarientzat, gizartearentzat, egin nahi dugun gauzarentzat. Posible diren guztiak onargarri ote dira. Teknikoki, teknologikoki, oinarrizko galderak dira. Zer erresponsabilitate edo ardura nahi dugu ukan gaur egun klima aldaketaren gaian, energiaren gaian, gaurko gai berriak hori dira, nola nahi dugu konportatu horiek buruz, bakarrik pentsatzen dugu adaptatzea aldatzen ari den klimari, bakarrik, pentsatzen ote dugu klima alba dugu artifizialki adaptatu nahi dugun laborantzari, hala, entxatzen gira, eta erresa da erraita behinan zailako eta egitea, saiatzen ote gira, laborantza aldatzea, klima aldaketa hori mugatzeko edo ezeztatzeko. Baina hori galdera, oinarrizko galderak dira, eta horien arabera ere da garatzen nahi dugun laborantza. Eta uste dut, laborantza dela, behar bada, sektore bakarra errandut lehenago, gai hori guziak, hor baitira plazaan, mai gainen, plazaren erdian, debate publikoan. Eta ez zauti duritzen, baina behar bada ez dutarakoan ezagutzen. Baina ez zauti duritzen, ekonomiako beste sektoreetan, gisa hortako gai, oinarrizko gaiak, pausatua direla, behar bada, orduan ez duke sobra pretentzio nahi, beste buruz. Baina egiten dutela debatea eta pentsatzen dut, gai horiek, aipatu dituzten gai horiek eta beste asko, horiek ere ez direla bakarrik laborantzaren berezitasunak, direla ere beste sektoretako berezitasunak. Eta industrian eta ofizialgintzan eta denetan behar dela pausatu ere zer ekoizten dugu, norendako, zerendako, nola, zerekin, zer ondorio du egiten dugun manerak gizarteari buruz, gure kontsumitzaileari buruz, gu janari egiten dute beste gauza batzu, guztiak kontsumitzaile gira. Laborantzaren berezitasuna hori da eta erranezake gure xantza ere hori dela. Beraz, hala, ene denbora etipitzen ari da, pixka bat desafioak horra ipatu ditut, gure erronkak, eta hori guztien inguruan, hori guztiak kontutan hartuz, eta berriz ere erraiten dut gauza komplikatu dela, eta erraiten baldin badira hola esplikatzen delarik, eta ez dut eman nahi impresioak gauzak oso sinpe dira, aski da erraitea egina izan dadin, eta mundua bi fasetan da, eta bada bat ona eta bestea ez, eta ez dakit gauzak komplikatua dira, hori ez dut ukatuko, baina komplikazio hortan eta nekezia hortan bederen gauza batek behar du argi izan, da norabidea, ipar horratza. Zer nora buruz nahi dugu joan. Gero, bidea komplikatua da, eta ez da erresa. Ezagutu dugu garai bat, duela 20 urte eta hola, modernizazioaren da 1903ko biogune hortan hor, pasatu gira molde, kakotxen artean molde zaharretarik molde berrietarat, modernizazioaren iraultza hori, famatu hori izan da. Eta hor gauzak programatu dira, planifikatu dira, eta gauzak gutxi gora behera, kudeantzan aski ona balimazen, planifikatua gertatzen zen. Gauza mekanikoa zen, gauza matematikoa zen, baziren errezetak. Zer da helburua, errezeta baziren aplikatzen da eta funtzionatzen zuen. Beraz, helburua bazen eta bidea bazen. Mapa batean bezala. Nola egin eta ondo gidatzen bada, heltzen da helbururat. Gaur egun ez da holakorik. Gaur egun ez da biderik. Baina badugu, nahi badugu, ipar horratza. Badugu buzola, hori badugu. Eta horret dauku eman behar zentzua. Norabidea. Eta zentzu hori guk behintzat, eta gero ez dut eta pretentziorik eta ez du balio izaiteaz baita posible, ez duzuek izaz, baina gure helburuak izan dizten guztien helburuak. Bakarrik gu pentsatzen dugu, aipatzen dugun laborantza iraunko hori, dela ez bakarrik laborarien interesa
edo laborarien dako ona den laborantza, baina ere gizartearen dako ona den laborantza. Eta pentsatzen dugu, hori da helburua. Helburua iparro gaza hor da. Eta hori pasatzen da, garapen iraunkorraren printzipio nagusietarik, ez nahi sartuko detailetan, ez nahi sartuko teknikoan, eta gauza guztiak gero deklinatzen dira teknikoan. Eta hori nahi duenak hori barnatzen aldugu. Baina geldituko naiz puntu nagusietan, laborantza iraunkor horrek izan behar du sozial mailan zuzena, onargarria. Onargarria edo zuzena ez den sistema bat, sektore bat, luzarat bere kaltetan ari da. Sektore batek ez du perspektibarik edo dinamikarik, jende batzuk senditzen baldin badute beren burua baztertua, kondenatua eta perspektibarik gabe. Bizipideak eta geroko perspektibak materiala dira, baina ere imaterialak. Ere dira morala pentsatzen dena eta gogoan denaren arabera eginak. Beraz, material arrazoinetik, baina ere perspektibak emaiteko eta bizitzeko manera izaiteko, nahi dugun laborantza horre sozial mailan zuzena izan behar du. Eta gaurko pakaren debatearen erdian gira. Nola diru laguntzak nola banatu, nola kontutan hartu etxaldetipiak, eta hori guziak. Gero behar bada etortzen aldiz. Laborantza iraunkorrak izan behar du ekonomikoki efikaza. Ekonomikoki efikaza, lehenago erran dut, aberastasun sortzaile. Ez transformatzaile. Ez haize egile. Ez behar du izan aberastasun sortzaile. Eta behar du izan lanaren saristatzaile. Eta beraz hor, da ereduaren gaia. Nola ekoizten da, laborantzan industria bezala da, behar da kapitala, behar da lana. Eta gero badira kontsumoak. Kapitala gehitzen bada, lana txikitzen da. Kapitalak ordaintzen du lana. Ez da bakarri lanarekin egiten, kapitalare behar da. Baina behar da jakin, hala ere, geroari buruz, lana dela energia berriztagarri bat. Lana, definizioz, energia berriztagarri bat da. Berritzen da, belaunaldi beti. Berriztagarria ez diren energietan, kapitala bada, kapitalaren zati batzu, edo kontsumoen zati batzu. Ura, energia, eta beste. Beraz, hori, eta integratu hori behar da, kontutan hartu. Eta beraz, behar dugu laborantza bat, efikaza dena ekonomikoki, ez kanpotik artifizialki emaiten diren baldintzekin edo diru laguntzekin, baina bere prozesuan, strukturalki behar du efikaza izan. Ez perfusiopian bizi delakoan. Eta azken hitza, ez dut hizuria ipatu, da elikadura buru jabetza, soberanete alimentaire hitz hori. Horrekin nahi dut bukatu, zenta hori baita ere gure desafioa errandu janariaren elikadura ekoiztea eta dela, baina errandut ere lehenago galdezkatu behar dugula zer da gure helburua, zergatik ekoizten dugu, zergatik eta zertarako eta norendako, esportazioa, lekuko beharrak edo hola. Eta beraz, laborantza ez da bakarrik lokala, ez dut nahi hori atxikia izan dadin, zenta aipatu dut lurraldea, baseri mundua, aipatu dut lurraldean aberastasuna, lekuko kontsumitzaileak, berlokalizatzea ekonomia eta guziak, hori beharrezkoa da. Aipatzen dugularik elikadura buru jabetza, da lehenik printzipio bezala ez bakarrik onartzea, baina azpimarratzea eta errepikatzea eta errebendikatzea, planeta hontako laborantza guziak elgar lotua direla, interkonexioa badela, baina interkonexio hortan lurralde bakoitzak, zonalde bakoitzak, baduela eskubidea bere ekoizpena egiteko, bere biztanleen beharren arabera. Eta beraz, bere laborantza politika propioa egiteko. Eta ez dela instituzio supranazional edo ez dakit zer, behar duena inposatu herrialde bati, bere mugak irekirik guztea, kanpoko produkzioak sartzeko, komerzioaren
eskubideak ez direla lehenik pasatzen bertako biztanleen eskubidea baino. Eta beraz hori oso printzipio importanta da, printzipio bezala. Eta hori Via Campesinaren iparrorratza da, eta hori nahi luke internazional mailan, txarta batean, ONU bezalako erakunde batek, ofizialgi ardezan bere printzipio nagusi bezala elikadura buru jabetza. Eta elikadura buru jabetzaren printzipio horrek behar du lehenik pastu OMC, eta merkatu librearen, ez dakit, MMC edo bada hor, euskara ez dakit, merkatu... OMC ulertu duzu, bere helburua da zirkulazioa, libre egitea, mugak kentzea, oztopoak kentzea, mundua plaza handi bada, merkatu bakar bada, oztopo gutxiago eta hobekiago biziko gira. Komerzioa hobekiago eta hobekio biziko gira. Horren printzipioa baino gorago da herrialde bakoitzaren eskubidea bere elikadura egiteko, hortareko nahi dituen medioak hartzeko, nahi duen politika hartzeko. Hori oso importanta da, zenta hortarik heldu da ez bakarrik munduko biztanle guzien errespetua edo herrialde guzien errespetua, baina hortarik heldu da ere laborantzaren eredua. Zenta bakoitzak egiten baldin badu bere janaria, bere elikadura, bere laborantza politika propioa, bere eredua, laborantzaren aniztasun baterat goaz mundu mailan. Bakoitza, eta hori laborantza iraunkorraren puntu nagusi bat da, lurralde bakoitzak badu bere zitasuna, badu bere lurraren bere zitasuna, bere klima, bere aberastasun genetikoa, badu bere landareak, bere abereak, bere arrazak, bere varietateak, eta horiek ez dira zerutik erori, hori historiaren fruituak dira, lekuko laborarien selekzioaren fruituak dira. Beraz, elikadura buru jabetzak eskubideaz aparte, eskubideaz gain, erran nahi du herrialde bakoitzak baduela bere laborantzaren eredua, bere laborantzaren itxura, bere laborantzaren moldea, ez dena bestea bezala. Aldiz baldin bagira merkatu libre osoaren OMC horren helburua baldin bada, eta hori da beti helburua, oraindik hori da, ez da behar eta ilusiorik izan, hori da oraindik, laborantzan, baitez bada laborantzan. Nahiz beste sektoretan industrian entzuten hasiak gira entzuten gauza batzu, eganez, merkatuak ez duela jaun eta jabe bakarra izan behar, podere publikoa behar dutela sudura sartu eta guztiak. Laborantzan oraindik, ari gira liberalizatzen. Liberalizatzen ari gira. Hori ere, behar bada sartuko gira gehiago gaietan. Baina, antolatua ziren merkatuak, kudeatuak ziren merkatu batzu, kontrolatuak ziren merkatu batzu, adibidez behiesnearen merkatua liberalizatzen da. OMS-eren manua segitzeko. Sektore hortan balin bagira, eta pentsatzen balin badugu laborantzak bere helburua duela esportaziorako eta munduko herrialde bakoitzak behar duela berezitu, espezializatu azkarra den produkziotan, eta hori behar duela saldu mundu guzian, eta beste bat behar duela espezializatu bera azkarra den beste sektore batean, eta hura saldu, horrek ez du bakarrik munduko biztanleen eskubideak, bere burua alimentatzeko eskubidea ez du bakarrik hori hausten, ez du bakarrik hausten lekuko produkzioak, baina uniformizatzen du laborantza. Zenta laborantza merkatu uniforme batek, mugarik gabeko merkatu batek, eskatzen du produkzio formatatuak. Produkzio formatatuak egiteko behar dira denak berdinak. Behar da industriala izan laborantza. Ekoizpen sistema industriala. Beraz, eran nahi dut, gai hortan ere, elikadura buru jabetzaren gai hortan ere, pausatua da, zer nolako laborantza eredua nahi dugu.
Hala, bon. Marra horia pasatua dut, orduan geldituko naiz. Eta gero segituko dugu elgarrekin lan debatea. Mila esker.